segun zelakoan irakaslie edo esan aldeu, ai, pobrecita, ez dakiz zer, da hori apur bat, penie emoten, be, jutie, jazte guztetan, edo dana dalakoa. Amatxone garrez egi eskero, malkoz bustiaz aitaren gutuna, arkezingo du berriz irakurri, zenbat eta zenbat maite duguna. Kontatuko iguzu, Ken Zazpiren Malen abestiak atzean duen historia? Nire ama urdun egon zanen itaz, idatzi bien kantia da Malen deitzetzien. Eta zer kontatzen du? Zelan dien bidaiak apur bat, ez da, bidaiak eta ero 40 minutu. 40 minutuz, milaka taupada. Niri adibet txikitan egazten guztan, ez ebez, kantie lotxatu itzen nintzen. Adibidez, juten ginen ikusten Ken Zazpi kantie, Ken Zazpiri joten kante demien Malen da eskute itzen nintzen, lotxatu itzen nintzen, ze beti izaten ban igual. Mikrofonotik, gaur hemen dau mia Malen eta berari, no seke da, ni como super lotxatu eta eskute itzen nintzen, oin kanteten da beda handa, como altze, baina bai. Begietara, begiratzean, hitz egin gabe ulertzen zaitut. Kristalodiak ezin du aitak, gure irriparra inoiz gelditu. Abestiak esaten du kristallodiak ez dizuela irrifarreak kenduko. Zuri ez dizu kendu? Ez. Ez da hitz, beti barrein, ez da? Iragana urruntan urbil, hitz egin da. Malen 18 urte. Ez du aita ezagutu kartzelatik kanpo. Orain Almerian dauka, lehenago Jaenen. Orain Urrutiako beraz. Nolakoak dira Malenen haurtzaroko oroitzapenak? Sentsazioa daukazu aitarekin urterik politenak joan zaizkizula? Nik aita zokintazen urte politzenak Jaenekoa, da nik nire aitaz hor jolastutana, da hor bizitana, hori dana, hori nire urte politzenak, azkenien, ez die beste gure batentza dielez parkera jonaz nire aitagaz, da nire bizitzako egunik onena, ez da, nire da gehizau horrek urtiek Jaenekoak. Berantzago gorra zien horrek urtiek, baina nik rekuerdo politzeko torrena urtiena. Ba aldakite adin txikiko neska mutiko hauek haien gurasoek zer egin duten kartzelan egon aurretik. Eta baldin badakite, zer pentsatzen dute gurasoek egindakoaz. Saio honen helburua ez da seme alabei galdetzea gurasoek egindakoari buruz. Saio honen helburua zera aztertzea da. Neska mutiko hauengan zein eragin duen guraso presoei aspaldi ezarritako salbuespenezko espetxe politikak. Salbuespenezko espetxe politikaren ondorioetako bat presoak sorterritik urrun egotea da. 54 preso etxetik 100 eta 380 kilometroren artean. 103 preso 200 eta 680 kilometroren artean. 211 preso 700 eta 1100 kilometroren artean. Gaur protagonista ditugun neska mutikook kilometro kopuru horiek alako bi, doblea egin behar dituzte, gurasoekin tarte batez egon eta etxera itzuli arte. Salbuespenezko espetxe politika horri buruz ari gara gaurko saioan. Adin txikiko hauek zenbateraino dakiten gurasoek egindakoa eta zer pentsatzen duten kartzelan sartu aurretik gurasoek egindakoaz, haien intimitateari dagokion eremu horrek bestelako saio bat osatuko luke. Klasekideek edo kuadrilan asko galdetzen dizute aitari buruz? Txikizo genien bai galdetzeztien da zeba, zura aita kartzelan, eta hori bai itzeazten gatza saltzie, edo nik enaben jakitzen ondo, ure bez ondo, zo nino bakoitzari etzin kontetzien adakigu. Pero niri ama beti zatezten,
esateko ureri galdetzeko etzien. Ze, azkenien etxe bakoitzien eratera azalduko txue, da nire amak esaten man bera ez dala inorbez, beste ume batzuri azaltzeko horretan gaizetan sartzeko, gehi zauzala etzien erakustia da, ero nik esaten otzien laguneri. Nik ez dakit da nire amak esaten dugu galdetzeko zuen amari eta beti geizetan hori erantzuten aben. Eta azkenien hori, azkenien lagune bai, momentatik aurrera jaztoztien galdetzen gehiagozik suponi dut, txien azalduko txien, eta... Sentitu alduzu inoiz, sentitu duzu inoiz aitarekin eta bidai horiekin pixkat distantzia jarri behar izana? Ez dut hori sentiu. Danok nahi izango beti erlazioa alik eta iztuena eroen barruen da benagaz. Eta urteek aurrera egin ahala eta gerturatze hori ez dela iristen ikusita, ez duzu etxitzen? Ez da beti eukibiko hori esperantza puntue. Ez tozuz bezitzen ilusio faltzuek, baina beti gozu hori ilusioa de, ia urbil hauek hartzen bat ziren, edo ia zeu zer, ez da, ia derrepente dan aldatzen kriston buelti eda, ez da, beti gozu hori esperantzie ni ustez inoiz ezin da galdu. Esperantzie galtzen bat zuen ja, eiatzu ze bezel ditzen bez.